logian ingresatuta ego naiz hain beste gauez. Bularren neukan minbiziatan zergatik pasa zen galdez. Ibiltzen nintzen ta sendatu naiz, borroka dotore batez, albokoeko neska joan da, bizitzak egin dio ies, ta ez dakit nork erabakidun, nork merezidun ta nork ez, nork merezidun ta nork ez. Zorionez, Osakidetzak, Osasunbideak eta Ipar Euskal Herriko osasun sistemek martxan dituzte bularreko minbizia atzemateko programak. Eta beste ikertzaileak jo eta fuego dabiltza. Hor daukagu adibidez, Sofia Genetics enpresa bidarten. Jurgi Kanblok baionarrak sortu zuen eta datu erradiomikoak batu eta aztertzen dituzte minbizia duten pazienteak diagnostikatzen laguntzeko. Eta Ana Beloki Ikerbaskeko ikertzaileak koordinatutako proiektu batek 2,3 milioi euroko finantzaketa jaso du Europako Batzordaren eskutik duela gutxi. Minbiziaren aurkako estrategia berriak ikertzeko. Zientziak salbatuko gaitu. Minbiziak idotzen zaituenean, eta ezin zarenean, zuzarena izan, sentimenduak zentzua itzutzen dutenean, amorru bete-betean, berdin du norden, zer egiten duen, arrazoirik baldin baduala ez, zure bidean, dena erretzen duzun einean, burn all you say, burn all you say, zua burning fire denak bateran arena. Bularreko minbizia izan eta mastektomia egiten dieten emakume askori, eguneko 86ari gutxi gora bera zuzen ere, horietako askok ez dute bularra berregiteko ebakuntzarik egiten, gehiengo zabal batek bular bakarrarekin bizitzeko auto egiten du. Errealitate hori ikustarazteko gaur bertan Kultura Enbena elkarteak margolan ospetsuak hartu eta protagonistei bularrak masektomizatu dizkiete. Horrela Goiaren Maja, Rubensen Venus edota Baldun Grientzen Eba eta Adam bular bakarrarekin ikus ditzakegu Madrilgo Thyssen museoan. Baina bular bakarreko gorputzak ez daitezen ikusezin izan, ez dago argazkilaritza bezalakorik, eta horregatik izan inurri elkarteak urte hasieran hementxe dugun egutegia aurkeztu zuen. Bertan, minbizia duten 6 emakume ageri dira, biluzik eta orbainak biztan. Bibazuek. Berez bularrak endu dugunak, naiz eta garen desente, ia guztiak ibiltzen gara bertzen epaiaren menpe. Ta horregatik etorri oi naiz, ni ondartzaldera tente. Lasaitzen bainau izate utxak bertzen erreferente. Tamalez eta baikorrak izateko eskatzen diguten arren ezin ditugu ahaztu minbiziaren ondorioz hildirenak, izan bularrekoa edo beste mota batekoaren ondorioz. Maria Abrego Santesteban mendizale nafarra minbiziaren ondorioz hil zen. Abrego Euskal Herriko Himalaiaismoaren aitzindaria izan zen. Edo Estitxu Euskal abeslaria Beskoitzeko Urretxindorra ez izenez ere ezaguna, 1983an hil zen minbizia jota. Nere maitia zuri eman dut nere bizia zutan du pentsatzen nere maitia. Karmela Ierbe musika Gipuzkoar irakasle, politikari abertzale eta euskaltzalea aurten zendu da, otsailaren 15ean minbiziak jota.
Begoña Aretxaga Santos donostiarrak ere minbizia sufritu zuen. Aretxaga Euskal Herriko antropologoa izan zen, Amerikako Estatu Batuetako Harvard Unibertsitatean eta Austingo Unibertsitatean irakasle jardun zuena. Violentzia politikoa, generoa eta abertzaletasuna landuz. Edo Ramiro Agirre, Euskal Margolaria askorentzat, 20. mendeko Euskal Herriko margolari garrantzitsuena, biriketako minbiziaren ondorio zendu zena. Eta horten ezin aipatu gabe utzi, Olivia Newton-John aktore eta abeslaria 30 urte zeramatzan griseko aktore ospetsuak bularreko minbiziaren aurka borrokan abuztuan zendu zen. Edo hurrengo astean 70 urte egingo dira Hattie McDaniel bularreko minbiziaz hiltzenetik. Oscar saria jaso zuen lehen pertsona afroamerikarra izan zen. Gone with the Wind filmeko mami pertsonaiarengatik. Eta nola ez, izena bizenez ezagutzen ez ditugun guztien omenez. Baina saioari ekin behar diogu eta entzuten ari garen Garikoitz Mendizabalekin hitz egingo dugu Debussy eta Txistuaren soinua kontzertu bereziari buruz. Gero Durangoko azokara begira jarriko gara. Atzera kontaketa hasi da, eztanda badator. Eta doinuetatik haratago tartean, gaurkoan Amaia Irazabal aktorearen kantu kuttunen errepasoa egingo dugu. Baina maite dutekin hasiko gara, Ze maite duzu, Geratu hori eta laizter kontatuko dizuegu. Urriak 19 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi. Bigarren kafera. Zuekin Jaun Andre gure koreografia berrasmatzeko beharra barruan daraman errime egin nahi nuen bainutzeita aterako. Gaur egun osoa darama errimekin eta hitzokoekin. Gartxotun zain letona, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo. Beharra duen gizone harra olako hortik botan zaken. Bueno, beharra rima hoi. Goiuri ezei zarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 453 garrena du, arratsaldeak 4:14 minutu, urriak 19, eta gu hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin egoteko. Ongi etorri, bigarren kafera naiz irratian zarete. Hementxe Esti Marquezen onena kantuarekin, hitzekin jolasean lanetik abietuko dugu gaurko saioa. Hau ere izango da, laizter aztertuko dugun Durangoko azoko horretan izango den lan berrietakoa, baina batzuk ezagutzen ditugu, beste batzuk oraindik hortxe dabiltza. Ez ustean harrapatu nahirik, eta azken unera arte, udazkena estiratuz eta iritsiko dira. Gero hitz egingo dizuegu euren inguruan, baina, maite duten tarte honi asera mateko Gartxotun zain eskatuko digu bere, Gartxot.
Ontsa, egin izan pentsatzen, baina beira. Etxeko lanak egin gabe etorri dago, Juri. Ez, etxeko lanak, gaurko egunean aurkitu nahi nun, maite dut horren, eta aurkitu dut, inigo. Bakizu zen maite detenik, gaur zutaneri pasazaion gauza bat dala, bai ematen danean eta bai jasotzen danean, baina badakizu eolako edozerren inguruan izanetik, baina etzenekien informazio txiki bat jasotzen dezunan eta benetan eraginkorra denean norberaren bizitzan. Ulertzen diazu ez, bai zuk ematen dezunan besteari ematen diozun zoriontasun hori, baina jasotzen dezunan ere bai. Adibidea emango dut, bestela entzulek ez dute ulertuko, baina gaur kafia beilisakin hartzeakoan, esnia, ez botamot, utxa eta beilisakin, beilisaia bakalako, informazio txiki hori erabilgarria izan zaizu ez, eta izango zaizu etorkizunan hartuko dituzun kafe horietan. Niri asko pasatzen zai jendeak ustez jakin behar nituen hoiek esaten dizkidala, eta informazio txiki horiek asko maite ditut. Eguna ez daki soluzionatu, baino bai, jarraitzeko gogoa ematen duten horiek, ez? Niri kafe hutsa izotz eta beilisarekin ikaragarri gustatu zait, baina zuk hau kontatu eta nire maite dute izorratzea, ez? Maite dut besteak izorratzea, ere bai. Bota zurean nik beste bat pentsatzen duen bitartean. Nire maite duta da, zuekin egotea neurri batean, ez gehiegi. Ez gehiegi. Ez gehiegi, baina, claro, ni naiz musikaria eta naiz sortzailea, zeintzu horretan behintzat. Eta orduan entzutea nola gartxote kontatzen zigu nola konposatzen dituen abestiak, izan da TED Talk eta munduko masterclass guztiak, baina asko zobea eta gaina gratis. Así que nire maite duta, ikustea nola funtzionatzen duten zuen burmuinek. Eskerrik asko Juri, nire bigarren maite dut aukera izorratzeagatik. Triangelu beltzonen irentsita laguntza deibera. Nik maite dut eta gainera entzungo du maite dut hau, badut lagun bat jubilatu intzena. Goiz xamar, esan bizitza errean dabil. Baina, tarteka hola konponketa txoren bat daukadanean elektronikoa eta olako gozatxoak eta honi biztazoa eta kabera asmatzekin eta batean bidaltzen dizu argazki bat, mikrofono konpondu dite eta ostra, ze poza maten dizun, ze hor gauza asko juntatzen dira, batetik zerbait konponduta dagoela, bestetik obsoleszentzia programatuaren aurrean ere erresistentzia ariketa bada, kutsakorrak diren elektronika hoiek guztiek bizirauten mantentzea. Eta batutan zer horrek egingotzen ituzken kable xelebre xamar horiek behar diat, jak estereo batetik bi kanonera, bi monotara joango dan kable bat, baina 4 metro terdikoa juistuta zaizeta, eta jak eta horrelako gozak, eta beraz hori maite dut horrelako lagunak izatea, eta horrelako lanak hartzen dituztenak dena konpontzeko, ze letxe. Bidalita horrelaxe, Izaki Gardenaken hibernazioarekin aze kantutzarra, aze diskoa, hau ere izango zen euskal musikagintza maite dugun askorentzat mugarri eta aiurri ere, bai. Bai, eta gero nik pertsonalki badakite pasadena, ez dakite bilakaera badan, badakite libere ibiltzen dela bakarlari gixan, baina bai, Izaki Gardenaken uniberso hori nik asko maite dut. Eta gogoan daukat gainera, aguatera zenean, nahiko kontzertu jozituztela, jendetsuak, gogoan daukat hor egi auzon Bukauskin jozuteneko bat, non nola esaten da, hiera edo kola, o iaia Maria Kristina, Kristinaneako edo Gladiseneako atera nola iristen zen, eta ia esan eretzako puntako talde bat, bai. Dudari gabe, Libe Garzia de Cortazar eta Jon Basagurenek osatzen dute gaur egun pasadena, biak ere baziren Izaki Gardenakeko kide. Baina Libek ere bakarka neu bat, Libe izenarekin eta egiten ditu, eta ia esan eurak eta eurekin dauden bezalako taldekidek sortzen dute imaginario oso berezi bat, Izaki Gardenak imaginariotik baduelako zerbait pasadenak oraindik ere, nahiz eta beste proiektu bat izan. Bai. Ahots timbreak igual oso bereziak direlako ere, edo kantakerak, edo... Bai, baina lortzen dute, etzaizu irutzen, lehen off record ere kafe, Baileysakin kafe hartzen genuen bitartean,
pixkat esentzia hortaz ari ginen, ez? Definitzea zaila, baino hauek badute egiten dutena ere, ez dakit melodiak sortzeko joeradan o hitzen erabilera, baino badute hain lortzeko zaila den estilo propio hori, ez? Edozein proiektu edo taldetatik harago, beraiek parte hartzen ari bali madira, nabaria dena, ez? Iruditzen zaineri behintzat. Nortasuna. Bai, nortasuna. Egia. Eta zeintzen beste kontzertua gaurko kafean, nortasuna, egia eta... Beilisa, ez? Beilisa, ez. Arratsaldeon entzule, 4:22 minutu izango dira segituan, zuzenean, naiz irratian, bagoaz, Durangora begira jartzera, hementxe, bigarren kafean. Individualitatea. Individualitatea. Nortasuna eta beilisa, ez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan dugu Durangora begira jarri behar genuela, 57. edizio izango duela, estanda lemapean izango den Durangoko azokak abenduaren 7-tik 11 bitartean, hantxe, euskal kulturaren, unibertso berezi hori, bilduko da, eta gu ere, ondo bidean hantxe izango gara, joan den urtean izan ginen bezalaxe, horren guztiaren lekuko izateko. Baina gaur, Durangoko azokak badualako izakera duala, ez? Liburuak ala kafea abestia jartzen dugu askotan, Javier Muguruzaren abesti zoragarria, gero jarriko izut gartxote. Ezautzen duzu? Hola esan da, ez? Jarriko izut. Bai. Baina, kasu honetan, Durangon liburuak ala diskoak, hori izan litekez, dualitate horren esentzia naiz eta, azken urteetan bestelako produktuak eta agertzen joan dire. Baina guk gaur musikari helduko digu bereziki, eta batez ere, batirik espekulazio giroan hariko gara. Ze ez dakigu, oraindik badira. Kinilak. Oraindik badira euren lanak kaleratuko dituztenak, esan ez dutenak, baina, agertuko direnak azken orduan, antzeman dezakegunak, dagoeneko singelen bat kaleratuta, diskoaren aurrerapen modura kaleratu dituztena, izan daiteke bestalde, olako irukoa bota eta nik uste dut hauek dabiltzala estudioan ikusi nituenez, argazkirien bat estudioan ikusi nuen, edo batzutan norbaitek kontatu dizula. Hau etzeo kontatzik, baino Durangon estrenatuko ju, bezperan iritsiko diskoa, eta hortxe ez da. Guk gauzatxo batzuk badakizkigu dagoeneko, eta euren inguruan hariko gara. Batzuk, jakina, aipatu dugu bezala lehen, ez? Esti Marquezek diskoak kaleratu berri du, eta Durangon izango da. Ari Masoulek diskoak kaleratu berri du, eta Durangon izango da. Laizzer bigarren kafean izan den, etxekalteren nor da norbera ere, Durangon izango da noski, baino ez dira azken une horretan agertuko direnak. Batzuk, nahiko gertu izango direnak, baina dagoeneko 2 hilabeteko adinarekin helduko direnak. Beste batzuk berriz, freskoak eta tartean, adibidez, entzuten ari gara, ezpalaken kontran, hau iritsiko da atozen asteetan, baina iaia hori Durangorako atariko lana izango da. Bai, ez dakit ofizialki inorkala ere helarazten duenez. Durangon aurkeztuko dutela olain zuzen, baino bai, ezpalakek argi dago 3. diskonen lehen 2 singelak okerrez banago ja kaleratu ditula, 3. etzi ustet kaleratu behar dutela, eta argi dago, pixkate Durangora bidean prestatutako lan badela. Eta ni beti bezala, nola lagun minak dira, zer esan ez falaken inguruan. Izugarrizko adakat beraien 3. disko hau entzuteko, iruditzen zaite nahiko zikinerako garapena egiten ari direla. Neri asko gustatzen zaidan melodiarekiko joera hori galdu gabe, hori da. Eta beti esaten dut, eta iruditzen zaite, hemen inguruan komila artean, egurra egiten dutenen artean, azken aldian plazaratutako aire fresko estanda bat izan dela ezpalak, eta
gogoz nago beraien lan berria entzuteko, gainera aipatu nahi nizun inigore, zu badakizu baino ez dakienarentzat, ahotsenea izan ohi da ere, plaza oso garrantzitsua Durangoko azokaren aste hortan, izan ere, naiz, azokan bertan disko edo vinilo berria aurkeztu edo ez, izaten delako urte osoko usta hori jasotzen duen zuzeneko plaza ez, eta aurten ere ziurrenik izugarri talde eta proiektu pila apuntatu dira, eta niretzako oso interesgarria ere izaten da zuzeneko, mini zuzeneko hien errenkadori azken finean urte osoko ustaren ondorio delako ez. Beste estilo batean, askoz leunago eta batez ere, bueno, kasu honetan prozesua pixkat kontrako, ez? Einaute Elorrietaren hastapenetatik gaur egun gora, leuntze akustikorako beste instrumentu batzuekiko joera ere atzeman dugu, bere bakarkako ibilbide honetan bereziki, baina tira, kantu hau asko gustatzen zaigula aipatu dizuegu azken bi aste hauetan, zutaz letrak idazteko, eta atzo bertan Tabakaleran aurkezutako lana. Guk ezkenuen aukerarik izan bertan izateko, baina uste dut mundial izan zela. Bai, eta sare sozialek pixkate txibatzen dute ez zer pasatzen eta zer ez, ni egia esan disko berria kaleratu bertzula banekin, nola ez? Baina gaur enteratu nahi ez, adibidez, Arriguriko jendeak pentsatu nahi diskoaren prozesuaren edo bere prozesu musikalaren inguruko dokumental bat egin dutela, edo disko berri honen bidaia behintzat kamarekin eizatu dutela ez, eta gaur hori ikusietenean, sare sozialetan pentsatu dut, ostras, niri olako edukiak, maite dut bat izan daiteke hori ez, pixkate prozesuak barrutik nola diren, gainera Aitor Etxeberriarekin Etxebarria ez? Etxebarria bai barkatu, produzitutako diskoa da, eta ez dakit binomio horrek ere nahiko kuriosidade ona sortzen dit bai. Gure entzulei galetu beharko diogu, ze bizozketa banatu genituen, bizozketa ez. Bizarrera bikoitz banatu genituen. Bizarrera bikoitz banatu genituen, eta pentsatzen dut, sarrera kartuta joango zirela ikusentzunezko hori ikusta eta diskoren aurkezpenera, beraz, gero galdetuko diogu. Konta, diezagutela, baina Einaute Elorrieta adibidez izango da besteetako bat. Beste estilo batean, elegante xamar. Tino elegante, superlasa eta presarik gabe, txukun sentitzen ez txandala jantzen, korbata horrek ez di beldurrik ematen. Azken modaraten eiz TikTok, baina dantzen dauten ere ritmora, koraka King Kong. Berriz beltzez jantzita gure nortasuna dirazten, orain denak nahi dute zati bat, nazkatuta naukate. Baina nik badakit, betikoak ditudana nirekin, horregaitik naiz hilko bakarrik, haiek bigarren horpegi bat eskutatzen dute eta ez dira Gemini. Xakarak diskoa dakarrela ere badakigu, hau bai ez da dezakigu. Elegante izan da, aurten kaleratutako single bat, aurretik ere beste single bat ere kaleratu zuen, Xakarak, esango dut, jontzait oraintxe, superlasai, 2022an ateratako beste singela, baina batez ere elegante hau, askoz gaur egundik edo Durangotik gertuago, eta jakin badakigu disko aurkeztuko dutela bertan. Eta gehiago bururatzen zaizkigu, adibidez, singela kaleratu horretan, zerbait badatorren sentsazioa transmititu digutenak, ez Gartxot? Bai, adibidez, justo Xakararen beti ere respetutik, eta ez desan nahi estilo iguala den, baina pixkat nik behintzat asoziatzen duten estilo urbano horren barruan, Oiartzungo Bengo ere, ari da azken aldian single batzuk ateratzen, bat behintzat atera du, eta ez dakit, hori igual nik kinielan sartuko nuke, ez daukate ez daukagu bai ez dapenik, ez da? Ofizialik, baina gogoan daukat lehen urtean ere ahotsenean ibili zela, ordun seguruenik ere zerbait preste ukiko du. Eta gaina ilusioa egiten dit ere bai, ez dakit hau nola transmititu, baina askotan urbanoa dan horrek ez, bere alakotasun horren izenean asko funtzionatzen du singlearen, nola esan, singleekin. Lehen urtean lauta opa da, EPA orkesten zebiltzan, denbora izan zen gainera Durangoko azokako playlistean zegoen kantua, lau kantuko EPA zen, eta orduztik parketik mundura, lehen urtean ere ateratakoa, oiu, eta 2022an bakarrik atera zuen, eta entzuten ari garen saiek hau izan da azkena.
Baina, bai, badu, kultura, Bai, no, eta estiloak berak markatzen den kulturatik. Hori da, zalea naiz singelen kaleratze, nola esan, bai, banaketa horretan, baina beti daukat alako, ez dakit, esperantza txiki bat ere, hola, musika urbanoan dabien norbaitek ez zote du nola, disko kontzeptual, mardul, eta ez dakit, arilkatutako zerbait aterako ez hobea edo okerragoa da nik ezer, baina kuriosia da sortzen dut, eta, bueno, nire kinielak ere hor dazkat, mentalak. Bueno, Durangorako helduko den beste diskotzarra, lehen bi singleak entzun da. Janus Lesterren, hau. Azkena ez gaitzala loak harrapatu. Bum! Gogoratzen alzara, denbora gelditu eta ametsak piztu ziren itzali gabeko gaua. Maitasuna tabu izan zen lehenengo kolpea, mai gainen emandako lehena, eta haren atzetik, heldu da bigarren hau. Saio honen lagun ere badiren asko tarte horretan, Garazi Esnaola teklatuetan, Javi Etxarre gitarran, Julen Suarez trompetan, Andoni Arriola tromboian, Matxin Arbelaiz baterian, eta Ane Bastida baxuan. Taldetzarra, eta noski, Janus bera, Jokin Pinatxo. Hori da, bai, zuk esan bezala ekipazo bat bildu du inguruan, baina Jokin Pinatxo musikari beratarraren azken proiektu pertsonalena da, esango nuke? Berako musikari arrobi usta amaigabearen enegarren adibidea. Esango nuke. Dios, bale, nahikoa deu. Gora bera, gora bera. Atxerik gabe, ojo, bai. Gora zuek eta segik, kaka ematen ze, kaka ederra ematen duzu. Bai. Eta Janus Lesterren diskoa nik kuriosidade berezia daukat. Lehenengo bi single hauei oso, ez dakit, zantzu sendoa hartu diet, dantza egin, baino era berean oso emozionala edo introspektu bat irudien musika bat iruditzen zait, eta aitortu behar dut ere hor, ez dakit noiz izan zen, baina duela pare bat hilabete Kursaleko terrazetan, Donostiko aste nagusiaren harira, okerrez banago, ez zuzenean ikusi nuen, hirugarrena ez pazen, bere laugarren kontzertua zen, hau da, hasi berria den proiektua da, eta, ipatu berri dezun ekipo horrek, eta baita bere jarrerak ere, egia esan asko harritu ninduen, eta laugarren kontzertu bat izateko, jada sorbaldan 50 bat dituen talde baten dinamika helarazi zidan, kalidadea, eta aipatuko dut, eta hau subjetiboa da, baina diskoan seguro kiston temazo daudela, zen oain arteatea dian bi hoiek jozitun zuzenean, baina beste hainbat ere emozionatzeko modukoak ere bai. Orduan, Durangoko azokari begira, hau bada nere kinielan kuriosidade berezia sortzen duten lan bat, eta talde bat. Hirugarren singlea iritsiko da laizter, eta azaroaren amaiera inguru hortan diskoa okerrezpa naiz, eta Durangon ere izango da eskuragarri. Gero asko dira, esaterako aurten kaleratu diren diskoak, Mugan taldekoak hemen izan genituen, aipatu dugu Esti Marquez edo Arima Soul, bai Esti eta bai Arima Souleko laukotea, Esti ez dakitze formatotan etorreko zaigun, baina izango ditugu azaroan zehar bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, eta aipatu dugu bezala, baita etxekalte ere, baina adibidez, badira bestelako disko berezi eta kontzeptualak, zarte taldeko edo zarte, nola ditu, zarte taldea, kolektiboa, zart kolektiboko, zarteko sortzaileek, bat egin, eta hau ere, sare sozialek zerbait erakutsi ziguten, Garate estudioetan zebiltzan hor lanean, disko liburu bat kaleratuko dute. Lokartzeko eta esnatzeko kantak, kontzeptu oso guapo iruditzen zait, eta Loti Errena izena eramango duena, primizian uste dut kontatzen ari garela. Arkaitzkan horren hitzak, eta, zarkide diren Iker Lauroba, Mikel Urdangarin, Maite Larburu, Rafa Rueda, Lou Topet, musika, Elizabeth McLeanek ere uste dute horre bere ahotsa jartzen duela kanturen batean, eta hori izango da esango nuke oso Durangorako iritsiko diren gauzetako bat, oso prest. Beste adibide bat jarri barko bagenu, bururatzen zait adibidez, dagoeneko lenguan ere ipatu genuen, eta poliki hainbat lan aurkezten hasi dira, Anonime Popular, hortxe Igor Elortza eta Rafa Rueda beraren lana, hau uste dut ere zarten bidez edo ongo dela azokan, eta, ez egit oso nola zaldu, bertsoa edo hitze errimatua eta musika uztartzen dituen proiektua.
ze oso estilo ezberdinetako bi kantu entzun ditugu dagoeneko, eta, bueno, joango gara kokatzen honen inguruan ere. Bai, sorpresa itxura daka, ez? Eta nik horrela, zerbait aipatzearren, ez oriontasun ematen duen, bai, zarteko adibidea eman da, azken aldian ez zaizu irutzen joera badagola ere, askotan individuala izan den artistaren bide hori pixkat alboratu eta geroz, eta kolaborazio gehiago daudelaren, ez dakit, zantzu hartzen dionik bezala, oraingo musikaren, ez dakit, zoologiko hori, zentzu honean, eta horrek izton ilusioa egiten dit, askotan gainera ere disiplina ezberdinetan hasi diran artista eta sortzaileak, ez? Hau da adibide hon bat, baina gehiago ere badaude, eta ez dakit, ilusioa egiten dit horrela, inbeste izen batera ikustea gauza berriak egiten. Bai, eta egia esan nahi, ze hontatik, denak asko estimatzen ditudan musikariak dira gainera, eta sortzaileak, baina azken aldian nahiko isilik egon den, low topeten itzulera hori, itzulera, behintzat low topete lanean ikustea, oiera arantzabal musika sortzen ikustea horre proiektu honetan, gauza derra iruditzen zait, oso low topet zale izan izelako, eta badira urte batzuk ez, horre, arkaitzkan horekin elkar lanean egiten zituzten lan horiek, ez ditugula entzun, eta tira, horrek ere poza eman dit. Entzungo dugu Igor Elortza eta Rafa Ruedaren anonime popularren kantu hau. Forma emanaz, kolorez lertu zait beixa. Inorpia Vargas Franklin, biziduna ez da pampin. Beinta berriz kantatzen dit, gura ez dudana jakin. Inor Stramer jupanki, tradizional tapanki. Oinezkoen larri minak kantatzen ditut goraki. Inor Brasenstra ebian, elefanteak arian. Barrea dut aukerarik serioen agian. Inorri guai jausko behin, alde ilunan orkiarein. Emaidazue bakea, ez aldut bizi behar behin. Asko dira Durangoko azokan ezagutzeko aukera izango dugun lanak, gaur musikatik aritu gara, batzuk ere aipatu gabe utziko genituen noski, eta asko izango dira datozen astetan, izpide izango ditugunak, baina, bururatzen zait, lehen ere aipatu ditugulako, eta hemen ahaztuta ditugulako, Neomak, disko hori ere, iritsiko dela, eta esan da bezala, Eskabideanek esaterako dokumental bat kaleratuko du, 10. urte hurrena izango den horretan, zerbait oso berezia prestatu dute, eta esan dakoa izango direla lanpillo bat iritsiko direnak. Aipatu dugu ere Izaki Gardenak taldea. Pasadenak berak. Eta Pasadenak berak disko berria atarako du horixe. Baina estanda horri, Durangoko azokaren lelo ere baden estanda horri irudia jarri dion sortzailea, musikaria eta diseinatzailea gartxot, telefonaren bestaldean dugu. Ruben, atxaldeon, Ruben Ramos. Kaixo, atxaldeon. Bai, ongietorri bigarren kafe honetara. Zemuz zaude Durangoko azokako 57. edizio erako kartel puskau diseinatuta gero, ze sentsazio? Sentsazionak, nahiko lana izan da, azkarra baita, eta orain aplikatzeekin eta hori guztiara egin lan, baina jakartela aurkeztu bat, eta ondo gustora. Bai, ez dakien entzat, bestaldean daukagu Ruben Ramos, diseinatzaia, baina musikaria, eta lagun ona ere, esango nuke, neri 1000 alditan lagundu diana, baina, gaur hemen kartelaren inguruan hitz egiteko gonbidatu zaitugu, eta badaukat kuriosidade pixkat prozesu hori nola den jakiteko. Durangoko azoka zuri ideia batekin joan zitzaizun, askatasun guztia aukidezu hemen ikusi ditugun, ez dakit, kolore psikodeliko tipografia landu eta pixkat retro hauek sortzeko orduan, nola izan da bide hori? Bai, dei bat jaso nuen, eta aipatu zidaten hori, nire lanak ikusi zituztela nun baiten, ez dakit Instagramen edo horrelakoen batean, eta horren inguruan, proposamen bat egin ez dutela. Orduan bildu ginen, eta bertan, estandaren kontzeptu hau aurkeztu zidaten.
Eta horren gainean, pixkat topagunearen ideia indartu naizela musikari pixu gehiago emanez, baita aniztasuna, inklusibitatea, positibotasuna, eta gazteizenutako plan bat dela indartu nahian, normalean ikusten dugu pixkat family plana esaten dela, edo bestela ja helduago azarenean, baina ez nerabe izutzen duta igual. Orduan hori indartzeko asmoa zutenez, estanda horri buelta bat eman genion. Orduan prozesua pixkatu izan zen, baiek aurkezten ideia, horri buelta batzuk eman genion, eta gero hortik aurrera, pixkat esan ziaten ze moduko ilustrazioa nahi zuten. Hau da, nik, duela denbora bat jatu dela horrelako askorik egiten, agian beste diseinu mota batean agin murgilduta, baina egia da, kartel pila bat egin ditu dela horren inguruan, estilo horrekin. Orduan, behaiek horrelako zerbait nahi zutela aipatu ziaten, orduan abia puntu bezala hori hartu nuen. Horre esan daiteke ere diseinua eta ilustrazioa uztartzen nik nire ez jakintasunetik, hemen gehiago daki norbait balin bada hitz egin dezala, baina iruditu zait zurena ezagututa ere nola esan eskuz egindako edo eskutasun hori nabari dela kartel honetan, ez dakit trazo finak dian, koloreak, baina hau da, diseinu edo kartel batzuen diseinuak askotan daukan zurruntasun hori baino ez dakit oso toke humano bat bezala nabari izan diot, lehen esan dugun psikodelikoaz aparte eta kolore estandaretaz aparte, baina ez dakit hori atzeman diot, ez dakit aladan Ruen. Bai, azkenan, hasiera batean, azten naiz pixka eta referentziak ikusten eta kontzeptuak lantzen, eta adibidez, estanda horri eman diogu, da hori denok ezagutzen duguna, da laukiaren barruan dagoen da hori gehitu genion ikartxo bat, dala estandaren ikonoa. Orduan, demagun diseinu mailan baita, aurtengo Durangoko azokari eman diogu da beste puntu diseinatuago bat edo. Eta nola esan, hau da, daukaolako ikur bat eta da, eta asmatu behar da. De hecho, gaiakin zuten sare sozialetan partekatzen nola zer da, eta jarri zuten bai ikurtxoa eta da hori ondoan. Eta, jende askoak asmatu zuen, orduan ideia, funtzionatzen zuela ikusi genuen. Eta gero hortik abiatuta, ilustrazio mailan, normalean beti, botzetatzen azten naiz eskuz. Dena eskuz, hau da, paperean, ziriborroan, eta bai arkatzakin, boligrafoakin, eta, ideiak pixkat, antolatzen. Eta inklusitatean, eta gaur egungo, ez emakumez gizon horren baitan, bi irudi esmatu nituen, nun bi pertsona dira, baina bata urdina bestea gorria, baina ez du esan nahi bata mutila bat bestean ez, kabezik eta nazta daudela ez, erdian dago ezan da hori, eta hasieran beti eskuz egiten dut dena. Gero ja behin eskuz bukatzen dudanean, eskaneatu egiten dut, eta bertan jazten naiz, pixkat digitalizatzen, hau da, Illustratorrekin, zenbait, ezakin nola esan, figurak edo forma horiek, ja, zuzenago eta hobeto jartzen. Eta gero bai, igual gehien dagoena eskuz egina, edo ezain perfektua agian, ez eta digitala izan ere, izan da tipografia ez. Hor bai dagoela, nahiko eskuz egina. Vale, mentxe ikusten nahi gure bai kartela. Egia esan ze berezia dan eta zenbat talentu dauden munduan eta nola zuri entzun da askotan norbaitek ikus dezake kolore gorria, ez? Edo kolore berdea edo izar bat, baina nola lan baten atzean dagoen ala enkargatu dizutelako zenbat ideia dauden, ez? Auto hoien atzean norbaitek ikusi dezake kartel hau eta esan, hau da kolore estanda bat eta ez da beste zer, edo gustatzen zait, edo ematen du Pink Floyden portada, edo nahi esan guztia, baina benetan atzean dago zure, lehen esan dezu ez, buruari bueltak eman, hori asko gustatu zait. Hemen badagola ere ideien transmisio handi bat, ez dala visuala den lan bat bakarrik, ez da? Hori askotan igual, ez dakit inbeste ezagutza ez daukagunoi, ez daukagunok ez gea hortaz jabetzen, ez? Hemen badago ere teoria ez dut esan nahi, baina lehen aipatu dezun lanketa guzti hori irudi bat tratatzeko modua aukeratu aurretik, ez? Informazio asko.
Bai, niretzat garrantzitsuena zerbait transmititzea, gero lehenengo ikusten duzun lehenengo momentuan igual ez da somatzen, baina horren atzean badago ideia bat eta kontzeptualizazio bat. Hori da, kontzeptualizazio. Kontzeptu horietara iristeko, horrelako indar da historia hartu eta ideiak irekiago da. Hartu, zer da niretzat, nola irudikatu dezaket, inklusibitatea eta gazteen inguruan, Orduan igual, gaztei helarazteko, ezakit, igual pentsatzen duzu, kolore paleta bat, pixka retroa den, igual gaur egun ematen den Stranger Things proio hori agian koloretan somatu daiteke, VHS kolore horiek, gero, bi pertsona horiek, ez binariak diren bi horiek nola nahazten diren, eta erdian beste kolore bat sortzen da, aniztasuna hor ere ikusten da, ez? Eta azkenean dira kontzeptuak gero nola eramatea grafikora. Izue, sartu Durango Kazokaren webgunean, ze guk streamingen erakutsi dugu kartelau, baino irrati guinen bitartez entzuten gaitu zuenok. Bere sortzailearen azalpenak entzun da, orain jakimina izango duzue, eta egia esan merezi du, bertan, Big Bandaren jokuak, unibertsoa, kultur unibertso euskaldun hori guztia, gauza asko eta lotura asko topa ditzake, ikusleak eta Durango Kazokako zaleak, beraz, sartu bertan eta gozatu. Ruben Ramos, plazer bat, izango dugu bigarren kafe bat hartzeko aitzakia, diseinuaren edo musikaren edo hainbat alorren inguruan zurekin aritzeko. Besarka da handi bat. Eskerrik asko, Ruben. Eskerrik asko. Aio. Eta lehen loutopeta aipatu dizuet, eta lurrau zurea kantuarekin, Siger gogoan diskotik, egingo ditugu hurrengo minututxo hauek segituan bertso giroan murgildu baino lehen. Bost urte barru Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 11 minutu eskas, arratsaldeko 5 izateko, eta esan da bezala, bertso girora egin behar dugu. Alaia Martinen ganbarako lan bat entzuteko. Honela dio ganbarako gaiak. Epailearen aurrera ekarri zaituzte. Esaten duzunak ez duzugan bakarrik eragingo. Lehen borroka bakarra zen, jantzi edo ez pijama, baina iluntzen joan zen, gure etxeko panorama. Eta apurtu haurtzaro, zoriontsu baten plana, orain negarrari eusten, eduki behar dut lana. Aur bat nola joaten da, epaietzar baten gana, galdera klasiko batek
sortzen du niregan zama. Galdera klasiko batek jartzen du niregan zama. Nor maite duzu gehiago, zure aita edo ama. Parean mailu bat eta barruan galde ikurra, dena puskatzen denean, anabasa ziurra. Zoriona oroitzen dut, iragan baten gailurra, nola liteke etxe bat, kolpez erdiz erdi urra. Galdera bat egingo dit, eta niregan glamurra, puskatzen da dardar baten, baitut oinazpiko lurra. Puskatzen da dardar baten, baitut oinazpiko lurra. Amatanik baitiogu nire aitari beldurra. Alaia Martin ari gara entzuten ganbarako lanean, getxon, duela aste pare bat eskinitako saioan, eta entzuten jarraituko dugu, jorratzen ari den gaia aztertu horretik. Mundua alda liteke garaika, mundua irauliteke epaika, tratu bat tratu txargisa, ezin nuenean sailka, eskolan lagun artean, ezin nire mina aipa, baina amak ezin du izan, beti mamu bat jarraika. Naizta bihotzetik kontra esanekin maita, naizta bihotzetik kontra esanekin maita, aitari esango diot, jada ez dela nire aita. Txalo zaparrada ederra jaso zuen Alaia Martinek ganbarako lan honi esker, eta gero getxoko final aurdena irabazi zuen. Gurasoak banatu zizkion aurraren tokian, jarrita osatu zuen bertsoaldia, eta horren arira datu batzuen bila aritu naiz, eta barkatuko diazu, baina pixka bat Hego Euskal Herrira begira jarriko naiz azkeneko datuak bertakoak. Eta zoritxarrez, eta hau jakina du, bidasoatik bestaldera entzuten gaitun edo nork, Zuberoa, Batxena, Farroa eta Lapurdiko datuak eskuratzea bere horretan ez da inerresa izaten, eredu administratibo ez aurrek ere sortzen duelako, ez Euskal Herri sakabanatu honetan, ezin horretan aritzea. Beraz, barkamena doala horretik bai. Datuei begira, azkeneko datuei begira, 2008 eta 64 ezkontza,
desegin ziren Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan azken urtean. Eta 1059 Nafarroan dibortzioak dira hauek, ez? 2864 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 1059 Nafarroan. Ulertuko zen, dibortzioaren ñabardura, ze banaketa ez ofizial hoiek, edo, bueno, administratiboki deklaratzen ez ziren hoiek, asko dira, baina ez daude datu hauetan. Hori da. Eta horietatik, gehiengoa, hau da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, 79,9 hau da, 80 elkarren arteko adostasunez izan da, eta Nafarroan pixka bat gutxiago, baina hemen ere gehiengoak izaten jarraitzen du, 73,8. Beraz, bueno, datu horriek nahiko pozgarriak, ez da? Adostasunez iritsi direla bikoteko, bi alderdiak dibortzioraz. Gero beste mota batzuetako kasuak ere badaude, gertatzen direnak, salaketen ondorioz, edo bueno, abandonoaren ondorioz, eta bueno, badaude beste batzuk, baino zorionez gehiengoak elkarren arteko adostasun bitartez gertatzen dira. Baina, hemen, Alaia Martinek semearen edo alabaren paperetik egiten du, eta beraz, guk behiratu nahi dugu seme alabak daudenean ze gertatzen da ezkontza desegite hauetan. Bueno, kasuen 153an Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, kasuen 153an zaintza partekatua izan zen. Horietatik 139,2an, bueno, barkatu ez. Beste 157an? Hori da. Beste 157an, 139,2 amari egokitu zitzaion, eta soilik 7,5 aitari. Eta Nafarroan datuek nahiko antzeko. Zaintza partekatua 146,1an, eta amari 149 besteen... Hemen datua zartxo baite labur biltzera. Kasuen erdian zaintza partekatu izaten da, baina beste erdi horren ia guztia, gehiengoa, amari egokitzen zaio. 39,7 aurka, edota 49,9, 104 aurka. Beraz, bueno, hor datua pixkate zentratze aldera. Hori da, eta azken 10 urteetan goraka egin dute bai Euskal Herriko txoko guztietan zaintza partekatuaren aldeko autuek, eta horrek pozgarria dirudi teorian. Hau da sozialki desiragarria duguna, ez? Zaintza partekatua, eta hainbat kolektibo horren alde borrokatu dira azken 10 hamarkadetan. Baina zaintza partekatuaren legea onartu ostean, praktikan gauzak ez dira asko aldatu. Oraindik. Etxeko lanek eta aurren zaintzak emakumeen ardura izaten jarraitzen duten nagusiki. Emakumeak dira aurrak zaintzeko lanaldia murrizten dutenak, 183, Jesus, bai, 183an, kasuan 183an emakumeak dira lanaldia murrizteko eskatzen dutenak, eta estendentziak hartzen dituztenak, 185an emakumeak dira. Hau da, ez dago hemen konparaziorik, oso datuak marginalak dira. Beraz, horregatik, zaintza partekatua, esan bezala sozialki desiragarria den arren, bueno, hankamotz geratzen da. Bereziki egungo egoeran. Ze gertatzen da, indarkeria kasuak daudenean, eta tamalez asko gertatzen dira. Emakundek ateratako ikerketa baten arabera, zaintza partekatuak ez du behar besteko bermerik ematen genero indarkeriarekiko gertakari bat bizitzen ari diren kasuetarako. Aditu askok uste dutenez, inposatuz gero, bikotekidearen eta seme-alaben aurka eten ari den indarkeria iraunarazten laguntzen du. Hau da, ez du laguntzen eta gainera okerrera egin dezake. Ze lege daukagu? Duela 2 urte jakin genuen zaintza partekatuaren 2015ko legea berrikusiko zuela Eusko Legebiltzarrak. Helburua indarkeria matxistarengatik auzipetutakoei seme-alaben zaintza ukatzea zen. Hau EH Bilduk eraman zuen lege proposamena Legebiltzarrera, eta ia erabateko adostasunez egin zuen aurrera. EAJak, PSek eta Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak babestu egin zuten, eta PP abstenitu egin zen. Voxek adiz kontra egin zuen, noski, espero den bezala. Baina, mantxo doa dena, eta legea prozesuan zegoela esan ziguten, baina aurten uztailean Donostiako epaitegi batek alabaren zaintza eman zion gizon bati, indarkeria matxista egotzita auzipeturik dagoen arren gizon hura. Beraz, legea mantxo doa eta oraindik aldaketarik ez dugu ikusi. Ez teorian eta ez da praktikan ere. Hori plazaratu du Alaia Martinek bertxotan.
Eta egian bertso horiekin, balioko digu burutik kentzeko umentzat onena familia nuklear arkaikoaren ideia dela. Arratsaldeko 5 eta segituan informazioaren bilagoaz, berriak ez dira onegiak Goiuri kontatu digun honetan, ez dakit azken orduak ere berri onegiak ekarriko ote dituen. Arratsaldeko 5 eta minutu bat bagoaz Naiz Irratiaren erredakziora, gure estudio zentraletara, Egoi Belategiren eskutik azken ordua jasotzera. Arratsaldeon. Arratsaldeko 5 eta minutu bat eta bi albiste nabarmentzeko arratsaldeko ordunetan lehenik eta behin gurera begira eta lan arloan datorren asteazkenean urriaren 26an grebari ekingo diotela Donostiako udaleko garbitzaileek. Erakundeak azpi kontratutako FSC Mediambiente enpresarentzat egiten dute lan garbitzaileok feminizatuta dagoen sektore honetan nagusi diren soldatarrakala eta prekaritateari amaiera eman diezaiotela eskatzen diote Donostiako udalari. Eta nazioartean Errusia Gerson hiria ebakuatzen hasi da Ukrainako armadaren ofentsibaren ondorioz. Дорогие земляки, мы с вами все знаем. Vladimir Saldo, Gersoneko alkate Errusia zaleak azaldu duenez, 50.000 eta 60.000 bizilagun artean ebakuatuko dituzte Dnieper ibaiaren beste aldeko lurralde okupatuetara eta baita Errusiara ere. Baimenik gabeko zibilen itzulera, 7 egunez debekatuta egongo dela ohartarazteaz gain, Saldok baieztatu du Errusiaren aldeko administrazioak Dnieper ibaiaren ezkerraldera leku aldatuko duela bere egoitza. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu hauxe dena momentuz informazioa berrituko dugu 6 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz Irratia. Arratsaldeon entzule guztiei, ongi etorri berriz ere Doinuetatik haratago podcastaren kasu honetan 4. kapitulora. Gaurkoan Amaia Irazabal aktoresa esango nuke, ez beste gauza askoren artean, daukagu gure artean, eta gainera gaurkoan berezitasun bezala, orain artekoak nire etxeko balkoiaren egin ditu dalako, gaurkoan Donostiako auzoko Maria Cristina parkean gaude, hemen elkartu geha, baina hemen ere hon izan geha gure aurreko proiektun bat hola makinatzen, azeke Amaia eta Biontzako esan daiteke ere leku komun eta berezi badala. Eta beste gabe, ongi etorri Amaia eta eskerrik asko gonbita, ez dakit, onartzeagatik? Eskerrik asko zuri gonbidatzagatik eta egia da, hau dela gure leku kutxun bat. Bai. Kanta kutxun bat, hau leku kutxun bat. Hoxe, leku kutxuna eta leku eharra, zure lau kantu kutxunak ezautzeko. Ezautze zaitu nantzako Amaia, hola, batzutan pixkat trantzia edo eskaxa izatean horbere burua definitzea, baina zertan ibiltzen zea, ezagutzen zaitu norbaitek Amaia Irazabalen radiografia askar bat beharko balu, zer mugitzen zaituzu bizitzan, zertan ibiltzen zea, ozesatxatan ibilizea eta zaude orain, kontatu pixkat. Antzerkian nabil. Antzerkia egiten dut orokorrean, bizitzan. Ogibide bezala, Ogibide bezala. Galbide bezala ere, seguro, Bai, eta bizitzan ere bai, egiten dugu antzerkia. Eta... Profesionalki izango dugu, antzerki gintzan dena gabiltza, baina profesionalki egitza, holtza gaina. Oida. Eta orain klaseak ematen ditut ere bai, hasi naiz hor antiguako jakintzan, eta, hor proiektuekin, guain dala gutxi kamikaze, sorkuntza kamikazea hor baratzak proposatutako, konbokatutako deialdi batean parte hartu nun, eta guaindikan horren gusto honakin nabil, eta hurrengo astean, aste honetan, de hecho, ostegunean iparraldera, han bonbon beltzekin nabil, gure xagarrak ikuskizunarekin, eta baditugu emanaldi pare bat Saran, eta gero Maulen, eta horrela. Azkenan, entzule ez dakit, batzu jakin gaute besteak ez, baina antzerki gintzaren mailan Euskal Herrian ere, konpainia asko daude, sorkuntza izugarria da urtero. Ez dakit jasotzen duen ez medioetan eta ikuslengan askotan musikak daukan trataera hain berezia ez, edo lehen lerrokoa, baina bazabiltzate jende asko hor
ez dakit, sormena ehuntzen eta kulturaren zati handi bat izaten, ez? Eta eskaintza handia da. Nire hausnarketzetan askotan eskutukoa dirudien, baina eskutukoa ez dan mundu badala ere, ez? Holtza gainekoa. Zaizu iruditzen? Bai, eta badago, naiz eta igual hori medioetan ez dana asko agertzen edo gutxio, baina asko dago. Eta jende asko proposamen berriakin, eta bai, badago. Zure lehenengo kantu kutxuna zein dan, erakutsi baino lehen, galdetu nahi nizun hori ez, zure harremana musikarekin zein dan, ez? Hola, orokorrean badakit oso galdera sakona izan daitekela. Ordu beteko podcasta egiteko modukoa, baina bizitzan ze txoko aurkitzen diozuzuke musikari, maila pertsonalago batean igual. Enaiz musika asko entzuteko pertsona, deskubritzeko eta ez demora asko pasatzen musika entzuten, orain batez ere, hori izan da ere, eukinulako temporada bat sensibilidade edo eukinun belarrian horra arazo bat, eta ordun ja pixkat musika jarri eta bere alaia saturatzen nintzen, baina orain hasi naiz berriro hobeto nagolako. Eta horren aurretik, bai izan naizela musika entzutekoa, baina gaina, CD bat eta R arte. R arte. Jo que se, Bui, ama, ez mikroa. Lasa. Kentzazpiko garaitan, hori izan, hori lehenengo disko berde hori, edo, jo que se, gero eukinun... Gaur da bihar. Bai. Disko hori. Gero eukinun epoka bate bai, Doktor Deseokin. Ojo. Gero ezakitola, baina... Bai, ulertzen dut. Podcast hontan asko kaipatu dute ere, garaiak aldatu dira eta leheno askoz gehiago ginala, momentuan harrapatzen gintun CD batek izan gurasoen kotxian, kaset batek ere, jende asko kaipatu, eta leheno ez genekan oaingo hainbeste input eta hainbeste eskaintza, ez? Leheno zan, zeinek aipatzen duen, sorotan belen zedia, beliana, eta dana buruz ikasio kentzazpina, nik ere bakiz ez esatezun. Eta hain gehiago funtzionatzen igual, pilula txikiekin bezala, ez? Momentu, kantak. Normal. Bueno, baina ulertu ez esaten dezun, igual etzea edo orain gehiago, baina bilatzaile aktibo gaixo bat, ni bezala igual, ez? Baina horrek ere azkenean gure zertara dedikatzen gan eta batzutan behartuta gaude batzuk, baina bai uzten diozu, ez? Abestiak zure ez dituzu bilatzen, baina aurkitzen zaituzte, esan daiteke, eta aurkitzen zaituztenean, hortxe daude, eta... Bai, eta batzutan jotzen dut nik ere behaien gana, momentu... Eta bai egia da, errepikatutzen diala kanta batzu bizitzan zer, hor daudenak, ez? Eta bai, egia esan, hau itian eskusakin, bai jarri naizela atzea behira, eta hola, bibliografia antzeko bat, edo biografia antzeko bat musikala, indetela... Bai, hoixe da podcast honek. Gero zaila izan zait lau aukeratzea, baina... Danoi bezala, azkenean bibliografia hortan berezia dian geltokiak aukeratzeko orduan, hainbeste daude batzutan, ez? Zaila dela, baina, lehenengoakin hasiko, luzatu baino, zein da lehenengo entzulari erakutsi nahi duzun zure lehen kantu kutxuna? Lehenengoa da Tracy Chapmanen Crossroads. Eta zeba kanta hau, ni santurtzikoa naiz, eta txikitatik 3 urte nitunetik, astebururo eta udarero Getaira jun izan naiz. Orduan, ja, azkenean erdi Getai arran nintzen, erdi santurtziarra, oain Donostin bizi naiz. Total, hori, astebururo, ite genitula ostiral arratsalde eta igande gauetan, bidaia, kotxian. Eta kanta hau zan, askotan igual igande gauetan jartze genuen zinta bat. Eta hau zan lehenengo kanta. Eta goatzen naiz sentsazioa hori, igual ja nik afaltzen un Getaian, ja oherako ezela, eta gurasoak aurrean da niatzean mantakin etzan da, eta kanta honekin, goxotasun sentsazio bat oso polita. Baina beti bidaiatzen, beti aurreaka. Eta nik uste kanta honek ere bai badakala,
jutian sentsazio bat jakanta beak, zakit. Bultzada emango balu bezala, Bai, igual da nik horrela esango etelako, eta emateit, hola, sentsazio hori daukala, gero esango jazu ezuek. Kuriosiak atentzuteko, eta bultzada norantza ematen digu, abesti honek, eta entzuleari ere bai. Aber ze irutzen zaizuen, Tracy Chapmanen Crossroads abestia, Amaiera Zabalen lehen kantu kutxuna, hementxe. All you folks that you own my life, you never made a sacrifice. Demons there on my trail, I'm standing at the crossroads of hell. I look to the left, I look to the right, hands that grab me on every side. All you folks think I got my price, which I'll sell, all that is mine. Think money rules when all else fails. Go sell your soul, keep your shell. I'm trying to protect what I keep inside, all the reasons why I live my life. Entzun dugu, Tracy Chapmanen Crossroad, edo Crossroad, zakit, esea baka, no ez? Bai. Baina, baka. Entzun dugu. Eska komplikatu da esateko baino. Crossroads, hortxe entzun dugu, abesti puska, egia esan ez nuen ezagutzen, eta Amaia eta biok hitzeiten ari nian, klaro, Tracy Chapmanen abesti famosuna, ezagutzen nik, beste Faskar hori, ez dakit, garai batean jiten bat hola izango zen, eta igual horrek lortu du unibertsaltasun puntu bat, baino, kistona gustatu zait, aipatzen eginean, ze ahots goxoa eta ze abesti hasieratik bukarara heltzen zaitun abesti horietako bat, ez? Ez duna ere estanda berezi baten beharrik, baizik eta hortxe dagoela, ez? Horizontalidade eder horretan. Eta bueno, zure kasuan bidaia egite horrekin asoziatzen zenuen, eta errepidean jun, edo izaten dira besti batzuko besua lehiotik atea eta bizitza gozatzeko bezala, ez? Holakoak aipatu aurreko podcastetan. Deskubrimentu eharra, hortxe daukazue, Chapman, ezagutze ez dunak entzun, eta noak abultzatzen zaituzten. Bigarren abesti kutxuna, Amaia, zekarri diguzu? Bigarren ekarri dut, abesti bat Infinity daka izena, guru Josh Projectena, beiratu inbarri izan dut, banekin Infinity zala, baina enekin zeinena zan. Eta abesti hau keratuet, guke kuadrilan lehenengo aldiz viaje bat, elkarrekin Mallorca ju ginen, eta hola izan zen gure 18 urtetekin aurrengo bidaia, hola, farra, ez daki zer, eta hor deskubritu genuen, ez dakit, diskoteka baten edo jarri zuten hau, eta izan zen momentu kristona. Eta hor gero bueltatu ginen, eta lokal bat hartu genuen. Hor getaian oso, hemen bai, supongo, lokalak. Nik ez duen euki, baina oso ohikoa zen. Kuadrilan artean, bakoitza, ez dakit, 10 euro bere garaian mila pesta izango zian, baina... Ez dakit zen bat horretzen genuen, baina bai, topatu genuen lokal bat, eta dana emozionauta, baina, karo, hasieran ez genekan argiik, eta guatzen naiz, ez genekan naiz zer. Gero ja sofak eta jarri genitu, baina lokalian hor lehenengo egunean argi gabe, sofai gabe lurrian eserita, eta gu dana emozionauta hor gure lokalakin, eta justu lagun bat ezekan, alainek zekan, holako irrati oitako bat argi, eta hasi ginena bilatzen, ze kanta, ze jarriko zu. Eta derrepente kanta hori, irratian. Infinity hori. Nola dia horiek sinkronizidade hola bestial epiko bat, ez? Baina, eske gu baina
txorauta hor. Gaina, karo, ez genekin nola topatu kanta hori. Claro, garai hortan ere etzeolako gaur egun dauden Shazam, o internet, Google, eta ze horiek, ez? Siri, eta... Hori da. De repente, parabanta. Bueno, eske izan zen momento, bai, osea, ez... Ahaztezin. Kuriosoa da, bueno, kuriosoa bi gauz. Bat, ez dakit ziguzea bestia, baina Infinity esan dezunean, ez dakit zergatik nire buruak asoziatu duen parranda edo zerbaitena izango zen, igual, igirriega horiek beti nahi, hola, parranda, zea... Intensity. Intensity, bai, ekartzen didate, eta bigarren gauza kuriosoa da, podcast guztitan ikusten dut jendea momentu, ez dakit nola esan, pertsonal, sensible, lasaiago batzutan, baina denak daukagu ere gaztetako honeak ekarri dituzte Doberren Let Me Out, lehengoan Alexek Baila Morena, Zukerorena, eta pixkat antzeko argibide bat eman zuen, ez, gaztetan, eta abesti honek aktibatzen ziola, iragan bat, lokal bat, Mallorca bat, o parranda bat, eta zure kasuan uste tankera berdineko abestia dela, ez? Gazte ginenean, eta komila jartzen nahi hemen, podcastan ikuste ez diran komila. Bai. Baina gazteago, igual ginenean, parranda giro horretan zeuden abesti sorta horietako bat, ez? A ber, taldearen izena nola zen? Eski komplikatu Guru Josh Project. Guru Josh Project eta Infinity. 2008. 2008. Buf, eske garaionak. Ba, ber, entzun ingo dugu. Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax. Take your time. And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. Take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. The time goes by so naturally while you receive infinity. Here's my key, philosophy. Bueno, bai. Noski, ez dagoetzen dutela tiki-tiki-tiki-tiki-ti. Tiki-tiki-tiki-tiki-ti. Gueko hau daukan abesti hau, ez dakin hau zala, baina bai, Infinity. Eta, garai hortan nahi noikoa zen, hola, timba moduko musikan ere, saxofoi epiko horiek, ze soinu berezian, 2008 izan dugu, bai, super 2000 garren hamarkadako soinua bezala irutu zait, eta ni ere eraman nau. Ni Mallorcaren nintzen, baina ni pixka Saloua eman nau. Salouen egin genuen guk horrela kuadriakin garai horietan eta pixka gazteagotan, ez dakit, gaztetasun horren izenean egiten zian fin de kurso eta eskapada horietako bat, eta bai, eraman nau. Oso ondo, festa giroko abesti bate bai, klasiko bat, kantu kutxunetan, bizitzak ere behar dulako nola esan. Hausnarketa, filosofia, hemen Infinity nesaten duz, here's the key, filosofi, edo olako zer esan duen, baina behar dugulako ere gure Mallorca txikia bizitzan. Aurrera jarraituko dugu, hirugarren kantu kutxuna zein ekarri duzu, Maia? Ba, hirugarren ekarriet Bibere. Eta da Basko Rossi dela Italia abeslari bat. Eta hau ekarri dut, izan dalako Florentzian inunik Erasmus, eta bueno, etxian konpartitze genuen nerekin etorri zan Tania, mendik, Urnietako dala bea, eta gero han, frantsesa eta Maria Greziakoa dala. Eta bagenitun auzokide italiarrak,
Bertakoak. Eta orduan, bueno, gu iritsi ginen etxe hortara, eta ez dakit, bigarren egunean ja timbria josi guen, etorria faltza, ez dakit zer, eta bueno, ja hasi ginen hor behaiekin ibiltzen, da goratzen naiz lehenengo aldia behaiekin afaltzea eta eginala, haietako bat ezekan genuela kotxe bat txiki-txikia, eta sartu ginen hor, behaik zian 5 eta gu 4. Bueno, imaginau, danak ez ginen egongo, baino ia danak. Eta kotxe txiki hortan, Florentziatiko gaina bastante loko kontuzitzeuela. Eta kanta hau, eta zan, ez dakit, momento hori bai oso altu bat. Claro. Erasmusen, ez? Lehenengo nola esaten da, normalean zentzu honean esaten dut, ez? Gurasoen, zentzu honean, gurasoak, gurasoen, ez dakit, arresia, edo nola esan, babesa, ez? Lehenengo aldiz azkenan unibertsitate, eta Erasmusan nik behiraz dut egin, baino Erasmusa izaten da lehenengo, guazen esatea, independentzia, esperientzia abrupto bat bezala, ez? Gaina horrela etortzen da, boom! De repente Florentzian zaude, zure, aipatu ezu, komitiba internazional horrekin, ez? Eta kontestu berri batean, ulertzen dut ze epokataz ari zean, lehenengo ostras mundua, ez? Sentsazio hori, nik Bilbon bizitzan nun, hemendik ordu betea, baina bizitzan nun ere ane denetari zegoen italiano gutxi, baina leku ez denetari zetoren jendea zu kontekstu berri batean, ez? Kontestu berri horretan jendeak torri afaltzea edo seguro esango zizuela, hau ez duzu ezagutzen, basko hau, hemen artista italiano hau, eta hor, beraien kultura pixkanaka ere deskubritzen, ez? Ze garai politak, bai. Hoi da, gaina, espeziala da, ze guaindikan mantentzen dugu gukarremana Laurok, osea, behintzate, auzokidekin gutxio, baina gu Lauron artean, eta urtero ikuste gara, osea, bueno, de hecho, Romaragoa ze urte zarra pasatzea. Eta besti hau entzungo ezue, segurenik? Fijo, osea, beti entzute dugu, beti. Osea, hau esango benuke ez dala zurea bakarrik ere ez? Hau da, konpartitutako abesti kutxun badan ere, bai, ez? Total. Eta horregaitik, ez da beste zergatik, osea, horregatik bakarrik. Bueno, baina arrazoia, azkenean aipatzen genuen, kantu kutxunak hori behar du, ez? Ona edo txarra, zer da ere, ona edo txarra, ez? Musikan oso subjetiba, baina gehiago da daukan botere evokatibo hori, eta gustatzen zait hau, kantu kutxuna ez norberaren izatea bakarrik, hau da, ni hemen nengoen momentu honetan eta hau eragiten dut hori ere bai, oso ondo, baina, kasu honetan da zuen talde txiki eta bizitzako oso momentu espezifiko bat, ez dakit, irudi edo kuadro hori borobiltzen duen soinu banda izan daiteke, ez? Ez dut ezagutzen, italieraz izango da, ez dakit entzulen artean italianoa kontrolatzen dunik egon danik, baina adibidez, pixkate letra edo laburtu ezakizuela 10 segundutan zer esaten duen? Bai. Guk asmatuko dugu? Bai, asmatuko ez duen, oso erresa. Bale, orduan oso atentongo geha eta gero bakoitzaz ondorio atatzitun gure italiera eskaxekin. Hemen txedakagu, nola zan, Basko Rosiren Bibere abestia. Hemen txakazue. È passato tanto tempo, vivere è un ricordo senza tempo, vivere è un po' come perdere tempo, vivere e sorridere, vivere è passato tanto tempo, vivere è un ricordo senza tempo, vivere è un po' come perdere tempo, vivere e sorridere dei guai, così come non hai fatto mai, e poi pensare che domani sarà sempre meglio. Oggi non ho tempo, oggi voglio stare spento.
vivere e non essere mai contento, vivere come stare sempre al vento, vivere come ridere, vivere anche se sei morto dentro, vivere e devi essere sempre contento, vivere è come un comandamento, vivere o sopravvivere senza perdersi d'animo mai e combattere, lottare contro tutto, contro. Oggi non ho tempo, oggi voglio stare spento. Hoxe zan, bi bere abesti puska, ez tezu ikusten, baina hemen Amaiak ze irribarre dakan, oantxe bertan seguro Florentzian zaudela, ez? Eta ez hemen Kristinanean eta gero atxaldian egin behar batzukin, eta ni hemen txapa ematen, zu hain guztua dantza bentsat 3 minutuetan, ez? Horre, hango kale hartian, jende berria zautzen, unibertsitate garaian, oindik bizitza gainea etorri gabe, ze ondo, Horregatik zaudain poziko hain, ez? Zer dan, musikan indar hori, ez? Nola eramaten gaitun beste lekuetara. Jo, mila esker, ez duen ezagutzen, abesti hau, komentatzen eginean horreko hemen, nire italiano ez dakatela maila eskasa dakatela, ez da esateatik, eta maila eskas horrekin harrapatzen nahi nintzen, hemen importantena biharra o nola zan, ez? Importantena biharra zala, eta bi bere esan diazu bibir dala, ez? Hau da, bizitzarena aldeko kanto bat bezala, ez? Bai. Oso abesti hotzana bezala, ez? Tristea dirudi, baino ez, akorde segidak eta tipoak nola kantatzen duen, bai, bizitzeko gogo basartu. Italiano ikasiko dut, Amaia, eta ojo nahi zen Florentzia jungo bat. Abixatuko izuet, zure komitiba guztia eta ingo duan pasta janpolit bat. Etorri Romara. Oso, ondo, aurrera jarraituko, azken abesti kutxunakin noa eramango dituzu, Amaia? Azkenakin dantzara. Uepa, iraganeko parrandan bat, o... Ez, oaingoa. Stromae. Maestro. Bai, Sante. Eta zuk nun topatu zenun abesti hau, ze momenturekin lotzen duzu? Ba, Stromae deskurritu nun, lehenagotik ere bai hemen papa ute hori... Bai, abesti puska. Bai, entzuna zan, eta gero bai jakinunean horratzen zegoen historia, karo, ni frantzes ez dut, hain gehiago ulertza, baina leheno ez, eta izan zen justu gehiago deskurritu nun artista eta bezala, han Frantzian bonbon beltzekin egin genuen egonaldi baten Bretainan, handik bueltako bidai osua beha entzuten pasa genulako. Eta hortik, eta gero ja egonitzan adi, eta ateazunean hau, ze hau berria da, aloro egonitzan, eta, eski ikaragarri gustatu zait. Bestea baino, ez dut izango gehiago, porque besteak ere, beste aurreko diskoa ere pila gustatzen zait, baina kumbia hau da gozada bat. Bai, lehenengo entzunaldean nola seduzitu zintuna, ez da? Bai. Musikaria, izate oso performatiboa dakan pertsona bat, ez? Eszenatokian, orduan esango nukean, antzeslea ere, bai. Ez dakit, dena daukan tipo bat. Benetan, maisu bat, maestro bat. Maestro. Oso ondo, Stromae entzunez agurtuko ditugu entzuleak, eta zu ere bai, Amaia, hemen txoki dugu Amaia Irazabal bere kantu kutxunak aurkezten eta eskerrik asko, pare bat ez nitulako ezagutzen, eta orain errepasatuko ditut berriz. Eskerrik asko zuei beste aldean egoteagatik, eta Stromaeren Sante abesti puskarekin agurtzen zaituztegu, hurrengo asterate. Mi esker Amaia, eta hurrengo arte. Mi esker zuri, hurrengo arte. À ceux qui n'en ont pas,
à ceux qui n'en ont pas. Rosa, Rosa, quand on fout le bordel, tu nettoies. Et toi, Albert, quand on trinque, tu ramasses les verres. Céline, Bataire, toi tu te prends des vestes au vestiaire. Arlette, arrête, toi la fête tu la passes aux toilettes. Et si on célébrait ceux qui ne célèbrent pas? Pour une fois j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. Quoi les bonnes manières? Pourquoi je ferais semblant? De toute façon, on est payé pour le faire. Tu te prends pour ma mère? Dans 1 heure, je reviens. Que ce soit propre, qu'on puisse y manger par terre. 3 heures que j'attends. Franchement, il est fabrique ou quoi? Heureusement que c'est que de faire. Rappelle-moi ton responsable. Et fais vite, elle pourrait se finir comme ça, ta carrière. Oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. Frotter, frotter, mieux vaut ne pas s'y frotter, frotter. Si tu ne me connais pas, brosser, brosser, tu pourras toujours te brosser, brosser. Si tu ne me respectes pas, oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. Pilote d'avion ou infirmière, chauffeur de camion, hôtesse de l'air, boulanger ou marin pêcheur, un verre aux champions des pires horaires, aux jeunes parents bercés par les peurs, aux insomniaques de profession, et tous ceux qui souffrent de peine de cœur, qui n'ont pas le cœur aux célébrations. Qui n'ont pas le cœur aux célébrations. Naiz irratian, bigarren kafea. Jende gutxik, jotzen du txistu horrela eta jende gutxik eramaten du txistua alako tekstura eta alako espazioetara. Eta guke, jardun horren eta trebetasun horren arduraduna nahi genuen gaur gure bigarren kafearen azken txampa honetan. Ikusi dugu, Bilboko Orkestra Sinfonikoak Debussy eta txistuaren soinua emanaldiak aurkeztu dituela, azaroaren 3 eta 4 izango direnak, eta ikusi dugu baita ere alaxa aurkezten dutela. Debussyk ninfen artean txirula jotzen imaginatu zuen faunoa baliatuko dugu, txistuaren antzinako soinua musika sinfonikoarekin uztartzeko. Garikoitz Mendizabalen eskutik, gure instrumentuaren alderdi tradizionalaz, eta gaurko lenguaiaz gozatuko dugu Javier Martínez Camposen piezan, keniarrek erabiltzen duten iruzuloko txirulan oinarritutakoa, baita zaharra izeneko piezan edo bestelakoetan. Eta berriz ere emanaldiak Debussyra egingo du salto, imetxiz lanarekin, orkestrak bere soinu paleta sotila erakusteko erronka bitxa erabiliko duen pieza honekin.
Telefonoaren bestaldean dugu Garikoitz Mendizabal bileretatik bileretara, batetik bestera, Euskal Herriko txoko batetik bestera, baina eskertzen diogu guretzat tarte hartu izana. Garikoitz Mendizabal, arratsaldeon da ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, Inigo, placer bat, eskerrik asko. Aizu, hemen aipatu dugu eta kartelari ikusi dugu, Debizi eta Txistuaren soinua, eta lehenik eta behin argitzen hasi barra daukagu, ez dugula Garikoitz Mendizabal Debizi jotzen entzungo. Hori da argitu beharreko zerbait, nolabait lotu duzue Debiziren txirularekiko edo xirularekiko joeraren bat, eta hor, uztartu duzue Txistu eta Debizi emanaldi hauetan. Nolako izango da emanaldia, konta iguzu? Bai, ondo diozun bezala, nik Gutizia Euskadiko Orkestrarekin grabatu berri deten diskatik 3 obra eskainiko ditut, eta gero Bilboko Orkestrak Debiziren lana kaleratu edo azaleratuko du. Baina, bai, nire lana zentratuko da, hoxe, Karibu Peponi, Oda Estakato eta Zarra jotzean, bai. Zarra da entzuten ari garen lan hau, herrikoi bezala sinetutako lana, baino aipatu duzun Gutizia disko hortarako berreskuratu zenuena, Gari. Bai, honek badauka historia txiki bat, eta 2011an Txistu Sinfonik, orkestra nire lehen lana kaleratu duenean, Bratislavara joan ginen grabatzera, Enrique Ugarte maisuarekin, eta ez zigun denbora eman grabatzeko. Egin genituen 3 sesio 4 ordukoak eta ez zigun grabatzeko denborarik eman, eta orain urte batzuk pasata gero, hortzen daukan kajoian eta nire burua behartuta ikusten duan hau grabatu gara zegoen, zeratik oso orkestrazio politia da. Doinua bera herrikoia sinatzen da, baina egia da, Martin Elola Zumarragako txistulariak 20. mende hasieran erabiltzen zuela, zarzuelaren batean ere erabili izan dela, neko doinu rekurrentea da, baina egiletzarik herriko bezala dator bai. Hemen ari gara streamingez ikusten gaituztenei Gutizia diskoa berakusten, joan den urtean, lehen aritu gara, Durangoko azokarekin gora eta bera, eta joan den urtean Durangon topo egin genuen, Garikoitzekin eta oparitu zigun, Gutizia hau, gauza ederrau, eta, gero botako diogu amuaz, bai lan hau, baita metamorfosia ere, uste dute gure laborategian hemen piano eta txistuarekin defendatzeko eta goxatzeko modukoak badirela. Baina gaur Debiziren eta txistuaren soinuaren lan honekin ari gara. Beraz, Gari, hortz izango dira 3 pieza horiek, Gutiziatik berreskuratu dituzunak, baina bai esan dezakegu, txistua eta orkestrarekin dagoeneko urteak daramatzazula, askorentzat hasiera batean, ez dakit batera ezina ziteken bi instrumentuen arteko ezkontza horretan, eta azaroaren 24 ere hortxe hariko zarela, pieza hauetan Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin, oholtze elkar banatu edo, ezta? Bai. Ni beti sinistu izan dute txistulari errepertoriera iritsi zaizkigun hainbat obrak, egile oso ezagunenak, Jose Olaizola, Urteaga, Guridi, Zorozabal, Sarrazate, Oiek musikari handiak izanik txisturako idatzi dute, eta beti nire ikasle garaian ikusten nun, hau musika ona, hau orkestazio eder batekin, hau zora gaia ditzake. Txistu Sinfonikek horri heldu zion, ezta? Baina ez nintzen hori buruara etorri zaidan lehengoa, aitortu dara daukagu, Josinazian Sorenak ere, Arauez maisuarekin lehen adibildiz erronka hori egin zuela, ezta? Eta txistulari bakarlari bezala konsideratuta beti ere, Zeusan dizagak eta gauzatxo batzuk txisturako idatzi zituen, baina bakarlari moduan hor raportu zen marra hori, ezta. Eta nik egin detena da, hori sakondu, garatu, eta oraingo bigarrengo alde honetan, propio, kompositore desberdinei eskatutako obrak eskatu. Eta hor bai, anistasuna handia nahi izan dut lantzea, ezta, badagolako soinu banda bezala ulertzen dugu musika estilo bat, badagolako herri musikan oinarritutako doinuak, soprano batekin abestutako iruten aritutzuta atzokintxun, badago ganbera musika soilik, badago virtuosismoa, danetik dago, ez? Hori da pixka bat, azken urteotan nabilena azaltzen, txistuak dituen aurpegi desberdinak eta zein moldakorra den eta zein aberatza den, ez da? Entzuten ari garen hau, Ora Estakato, pieza laburra eta pieza berezia. Hain zuzen ere, Grigoras Dinikuk konposatutakoa,
uste dut, ari eskatutako pieza bat dela, da nolakoa izan zen, gutizian, lan hau eta Bilboko Orkestra Sinfonikoaren azaroanen 3 eta 4 joko duzuen pieza honen konposizio prozesu hori, edo nondik nora harreman hau, Garikoitz? Ez, dinikurekin nik ez daukat harremanik, besteak beste oso toinu zara delako, baina bai, askotan bezala, iritsi zitzaidan, manuskrito bat, hau transkribituta, txistuarekin jotzeko. Eta benetan inoiz ez dut zuzenean inori ez diotentzun. Eskusidatzitako manuskrito zar bat, eta nik toinu ezagutzen nuan, internetez hainbat aldiz entzun detelako beste instrumentista batzuk jota, eta irutsi usteidan oso modu esplosiboan biz moduan jotzeko, edo virtuosismo erakusteko modu elegante bat zela, eta horrelazio, eskatu diot Iñaki Urpizuri, orkestrazioa egiteko. Azaldu behar dugu Grigoras Diniku, nik lehen gaizki ulertu dizut, 20. mende hasierako biolin jole virtuosoa dela, Errumaniarra, eta 49. urtean hiltzenean, Garikoitz Mendizabal oraindik proiektu ere etzen, beraz, ez dugu inor nahastuko. Garikoitz, aipatu duzu, Oregon zirela, bideo ni asera mantziotenak, eta Ansorena bera aipatu duzu, hemen ere izandakoa dugu, azken, aurreko demoraldiko azken hilabete horietan, Josarra Senperenarekin batera euren lan berri bate aurkeztuz, baina ondo diozun bezala gerora jarraipen hori, orkestra eta txistua uztartzearen jarraipen horri, akaso zuk heldu diozu indar gehienez eta batez ere mundu mailan ere nik gogoan dut Errusian aritutakoa zarela, esango nuke hasi inguruan ere inoiz aritu zarela txistua eta orkestra uztartuta, eman diozula gerora jarraipena apostu horri eta horren adibide ere Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin grabatutako disko hau, azaroan izango den Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin egingo duzun beste emanaldi hau, baina izan direla Euskal Herriko lurretatik kanpo hainbat eta hainbat emanaldi ere. Bai, eta benetan, esperientzia hauek asko posten hau, eta sentitzen naizelako, pixka bat gure euskal kulturaren enbaixadore. Eta erantzuna beti izan da, arrituta, erabat arrituta gelditzen dira orkestrako musikariak, eta ikusentzuleak, entzuten dutenean, bai telebistan, bai bideoz, bai zuzenean, txistu bat horrela funtzionatzen ez da. Eta bai, Libanon izan ginen, Beiruten, Korean ere izan ginen 2013an, San Petersburgoko Orkestra Estatalarekin jo izan gendun, eta bai, orain primizia emango dizuz, oraindik fetxarik ez daukagu, baina bai ziurtatuta 23 eta 24. Denboraldian, Michiganeko Saginau orkestra ezagunak, gomidatu nahuela, bertako denboraldi barruan, kontzertu bat egitera. Beraz, Michiganera ere, joango gera, eta purka-purka ezagutzen joan daitezela, ez da, txistuaren alde interpretatibo handiak. Primizian bigarren kafean, Garikoitz Mendizabal eta bere txistuan Michigan inguruan izango direla, datorren denboraldian esango du ez, 2023-2024 horretan, eta arazoa zenean ere hartuko dugu tartetxoa zurekin hango esperientzia kontatzeko, baina galdetu nahi nizun, Garikoitz jendearen onarpenaren inguruan, oraindik badago, uste duz, zoritxarrez musika kultoaren eta musika herrikoiaren arteko langa akaso existitu behar ez lukeen bat, baina hor dagoena, eta ez dakit atzerrian konturatu zineten segituan, Errusian, San Petersburgoko orkestarekin jotzen okerez panaiz, publiko kultu horrek, musika klasiko eta orkestra sinfonikoaren kultura zuen publiko horrek, osondo hartzen zuela txistua. Ez dakit hau une oro gertatu zaizuen, gero galdetuko dizut Euskal Herrian nola hartzen duten hau, baina nolakoa izan da bilakaera hori edo, atzerrian txistua eta orkestaren arteko ezkontza hori orkestu duzueneko publikoaren erreakzioa edo. Bale. Horrei erantzuteko nik gauza bat nabardura txiki bat egin nioke. Nik ala sentitzen naizelako, ala gustatzen zaidalako. Jartzen naizenean orkestra batekin aurrean, txistulari bakarlari lan egitera, bai prentza horretan, eta bai zabaltzen den literaturan, ez zait gustatzen gilegi sakontzea hau txistua Euskal Herriko txoko txiki bateko instrumento tradizionala eta gure dantzak eta jotzen duen instrumentua da, eta guain bapatean begira musika kultuarekin konbibitzean nijoa, hola, nola baita izateko. Ez zait gustatzen hori fomentatzea, benetan pentsatzen dudalako 21. mendean, eta izan dagoen bilakaerarekin, eta ofizialtasunakin konsolatu jotan eta txistuak normaltasun guztiarekin eta horretara bideratuta daude nire enkarguak eta nire obra guztia generatzeak,
naturaltasunez agertu behar naizela. Orduan, agertzen nahi beste solista, beste bakarlari bat banintz bezala. Eta erantzuna, maila hortako izaten da. Eta gogoan daukat, Ego Korean egon zen isiltasun sublimea, familia guztiak joaten dira kontzertura, seme alabak, gurasoak, isiltasun sublimea, eta bapatean txaloak izan berrean, amaitu zenean obra, kasu hartan Luis Urteagaren obra bat, olako garrasi bat, oso estridente, oso agudoa, flipada bat izan zen, ezta? En cambio, San Petersburgon, amengo txalo erabat apurtuta eta bakoitza bererako txaloak izan ordez, poliki eta txileran da, denak unisonoan, txalo bat egiten azizian, nik inoiz ez da autu ez dutena. Osea, plas, eta derrepente gehitzen, baina dena batera. Eta, izugarrizko errespetuz hartzen dute txistuaren soinua, eta ez zait gustatzen, gehiagi esatea, hori, kultua garen, ez, instrumento bada, profesional gisa hemen dago, orkestra honekin jotzen, eta horrela hartzen dute kanpoan. Behintzat nire kasuan, Ze ona, ortodoxiatik aratago. Eta Euskal Herrian berriz, noski, hori zailago gertatuko da. Behintzat, instrumentuak musika herrikoiarekin duen lotura hori, kulturalki, gizarteak baduelako, ez? Hemen ezagutza bat badago, eta hemen dago, egunerokotasunean, konbibitu beharra daukagu zorionez, mundu hontan profesional geranak eta amateurak direnak, baina hori oso modu naturalean, eta behar du gaina horrela izan dut, eta txistularien artean ere, badaukagu korronte desbertia daukagu, eta batzuk dantzataldeen inguruan dabiltza lanean, beste batzuk txuntxunero, mugari gabeko txuntxuneroa, kaleak, amenizatzen kaleak irotzen bere erara, beste batzuk modu profesionalean gabiltza, beste batzuk ara eta ona gabiltza, bi aldetan niri gustatzen dira ez, igandetan zigotea jotzen azpitiko herrian diana jotzen, edo gero 2000 pertsonan aurrean bakarlari duan, hor konbibentzi natural bat dago, eta bakoitza dauka bere errola. Euskal Herrian, deno dakigulako, txistua dala tradiziotik datorren instrumento bat, pilakaera jakin bat eukiduna, zorionez, organologikoki asko desarrollatu dena, eta hori gure alde, ez da, baina betire nundi gatozen eta amaterrekin egin bareko konbibentzi edo bizia hori astu gabez. Azaroaren 3 eta 4 Bilboko Orkestra Sinfonikoaren webgunean sarrerak eta informazioa eskuragarri dituzue, bilbaoorkestra.eusen, eta hortxe duzue, Debussy eta txistuaren soinua hortxe, aipatu bezala, Debussyren piezak, Prelude à l'après-midi d'un enfant, edo Goiuri Parrazkasiko zaidagoneko auskerarekin, gerora, Zaharra, Kariu Peponi, eta baita oraintxe azten ari naizen, beste 3. pieza hori. Ora estakato, aipatu du, Grigoras Dinikuren lan hori, eta berriz ere Debussyren Images lanarekin amaituko dela emanaldia. Azaroaren 3 eta 4 hortxe gonbitea beraz, eta eman beharreko azalpenak eta instrumentuaren, instrumentuari diona modi hortatik gariko hitzen kontatu dizkigunak, norbaitek aitzakiarik behar bazuen, ez zaiola, aitzakiarik faltatu. Garikoitz Mendizabal, mila esker, kakapila, azaroan 3 eta 4 kontzertu horietan, eta esandakoa, gonbite hori ere luzatuko dizuegu, bai gutizia, bai metamorfosia, Germanekin, bakarrik, nahi duzun moduan, hemen gurekin aurrez aurre kafe hartu, eta txistuaren doinu zoragarri horiek entzun ditzagun hemen zuzenean. Bale, Inigo, gonbitea jasota, eta itzeingo diate Germanekin, eta gustora joaituk, eta hiri, mila esker, elkarri zitu honegatik, eta elkarri diogun begirunea, holaxe, intakto, jarraitu bezala. Besarka da hondi bat gariko zaindu bai. Beste bat. Adio. Eta gu Karibu Peponiren azken minutu hauek gustora asko gozatuko ditugu, hementxe Javier Martínez Camposen komposizioa, Gutizia diskotik, Garikoitz Mendizabal eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren elkarlana.
Karibu Peponi, hementxe Gariko Izmendizabal eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoak. Bagoaz, aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gelditu makinak. Zenbat ote dira uztaileko iluntze sargorietan neguko freskura eta mantapea saminez oroitzen dituztenak. Urtarrileko dilubietan udako egosialdiak amesten dituztenak beste, seguruenik. Kontu jakina baita, keixatu nahi duenak beti aurkituko duela horretarako motiborik. Eta gehienetan baita pixuzkoa arrazoirik ere. Esaterako, espekulazioa eta arbonako 12 hektarea 200.000 euroan saldu izana, ez noski laborantzarako. Auzitegietara jotzeko asmo adierazi dute Lurtzaindia eta LB sindikatuak. Badaude beste zenbait elementu, batez ere neurriz kanpo sumatzen ditugunean hartzen ditugunak izpide. Eta gaur, horietako bati helduko diogu. Iñaki Antiguedat hidrologoa izango dugu gurean eta uraren kudeaketa jarriko dugu mai gainean. Izan ere, Lehorte eta Uholde garaietatik kanpora badago zeri erreparatua. Iker Bizkarguenaga kazetariarekin ere izango gara, zeobia etileno bilaka ote daitekeen galdetuko diogu, gaia landu berri dueta. Hauxe du gelditu makinak saioak, 5. atala, 3. denboraldi honetan. Beraz, 3 bat ekin egingo diogu. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Azken minutuak bigarren kafean. Soinu joleak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Nire begia kriskitin eizo, zeharo txindituta. Musika ozen, gizonek txalo, ama etxean sartuta. Kantua laien atzean 11, infusak eta ezkutatuta. Musika ozen. Eta lehen Durangorekin bueltak aritu garela ere aipatu dizuegu. Neomakek beharko du bertan, bere lan berri eta zoragarri orkesten, guk gurean izan genituen, korrikaren irtera zoragarri hartan, Goiuri? Bai, Amurriotik. Amurriotik aritu ninen zuzenean, eta antxe, aurrerapen kantu bat izango zuten, ilargi berriak esango nuke, baina, iritsi da, lan oso hori ere, badira jastea batzuk, lan hori gurean dugula, eta handik amen kantu zoragarri honekin agurtuko dugu, gorko. Nik ikusi nituen beraz egin, eta azken hilabetetako zuzenekorik onena iruditu ziten. Indar asko dute zuzenean, ez? Itxura guztia du, guk Amurrion ikusi genituen, baina bai, gerota landuago, eta gerota, rodatuago, azkenean zuzenekoek ematen dute, gauzak errex eta energiaz egiteko aukera hori. Aber Goiuri, nire zuzeneko bat ikustea zatuzten, eta baintxe bertan esan dezuna aldatzen da, Egia da. Neomaki dioten errespetu erraldoietik. Eta amodio guztitik. Bai. Nik ere joan barko dut, zenik ez zaitut ikusi zuzenean. Tardatzen naizate. Hemen lenguan Beyoncé naizela esan eta gaizki behiratu, oain eria baino zuzeneko hobiago omen da hon, esatuko Goiuri. Ez haik ejatu, ze irrati hontan gau asko entzun diago. Bai, maitasuna. Gartxotun zain, letona datorren asteazken erarte? Urrengo asteazken arte. Urrengo asteazkena jai dugu. Ez dugu jai. Ja beti nahi du jai. Asteazken ura jai izan bartzuena pasazan, ez da?
Bai. Aurreko asteko, ez? Bai. Oi! Datorren asteazkenen arte Gartxot. Aio, goiuri bihar arte. Agur. Eta zoi entzule bihar. Plazer bat duzu, arratsaldeko 4:05 hemen izango gara, naiz irratian, bigarren kafean. Muxuak denoi, aio! Daramat bularrean, bihotza utxik barrenak eze, zure begiak parean. Ez dakit nola maita zaitzak edan, lotura baten izenean. Bihotza utxik barrenak eze, zure begiak parean. Nire burua maitatzen sekula, erakutsi ez didatelean. Pentsatu ez amaitzen bat irauten dudamuaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irritzi bakoitzean. Pentsatu ez amaitzen bat irauten dudamuaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irritzi bakoitzean. Pekatu ez amaitzen bat irauten dudamuaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irrintzi bakoitzean. Keep calm and bigarren kafea.